Azken errepika nagusia, giro ezinago seriosa kanboko San Michel Garikoitz kolegioan. Neli beren erakaslearekin, ikasle hauek Gladiator filmaren musikaren gainean landu duten koreografia errepikatzen dute. Elduden astean Vatikanoan emanen dute ezkundearen besta estrenatzeko eta publikoan aita saindua hor izan behar litaike. Presio badaz eta da gela biziki handi bat eta beraz jendea initzekin. Gauza tipi batzuk behar ditugu bukatu, baina orokorki prest gira. Maite dut, denak elgarrekin egiten dugu eta hainitz lekuetan joaiten gira, bidaiatzen dugu. Oyana, ton visage. Faut que tu regardes vers ici, Oyana. Koruaren berezitasuna, body tap, hau da gorputzarekin egin perkusioak. Erromatik galdea egin zioten Neliri joan den uztailean, desafio berria eta ahondia harentzat. Astapenean pasatu dut, ez da posible. Azkenean, lanarekin eta beti motibatuak dira aurrak, hirugarrenean dira, laster bukatuko dute kolegioa, polita izanen da bai. Koruaren koreografiak gaitzeko arrakasta bildu dute sare sozialetan, aita sainduaren aintzinean eskainia izanen denak hildo bera segitu behar luke.